Taupa euskaltzaleen mugimenduak euskararen erabilera erdigunean jarri du ekintza honekin. Izan ere, hau ez doa ongi. Martxoaren 28an Euskalgintzaren Kontseiluaren baitan euskararen egoeraren larritasunaz adierazpen bateratua plazaratu genuen eta euskarari arnas berria eman beharra azpimarratu. Eta gaurkoan besteak beste azpimarratu nahi dugu urteak daramatzagula geldialdi egoeran. Datu soziolinguistikoen argitan ez aurrera ez atzera. Hainbat eremutan galera prozesuak indarrean jarraitzen dutela eta lurralde eta eremu askotan euskaldunok ez daukagula euskaraz bizitzeko baldintza duinik bermatuta oraindik. Hizkuntza minorizatu batean bizitzea gero eta zailagoa egiten digute gaur egungo fenomeno globalek, baina era berean inoizko baldintzarik onenak ditugu eta aurrera egiten ez duenak atzera egiten duenez, bertan goxo gelditzerik ez daukagu. Egindakoa asko da, baina ez da nahikoa. Testuinguru aldakor honetan ezinbestekoa da antolatzeko moduak berrasmatzea. Gaur egungo gizartean, gizarte likidoaren testuinguruan egiturak desegiten ari dira eta individualizazioa nagusitzen da. Horrek zaildu egiten du elkarrekin antolatzea eta eragitea. Horregatik ezinbestekoa da komunitatea berreskuratzea, saretzea eta herri proiektu ilusionagarri batean elkarrekin aktibatu eta eragitea. Asko dugu egiteko, baina bidea egiten ari gara. Eta horren adibide batzuk dira, Euskal Herrian Euskarazek apirilaren 6an Baionan egindako mobilizazioa. Maiatzaren 15ean hasiko den Euskaraldia. Hiztunen hizkuntza ohiturak aldatzeko egingo dugun praktika sozial erraldoia. Eta abenduaren 27an Kontseiluak euskarari arnasa berri bat emateko egingo duen ekitaldia. Lan jarraia ezinbestekoa dugu. Badakigu euskeraz bizi nahi izateak korrontearen kontra aritzea dakarrela eta hizkuntza erabiltzeko baldintzak ez direla egokiak. Baina aukerak badaude eta horiek baliatzen asmatu behar dugu. Oztopoak oztopo, euskarazko territorio libreak eraikitzea da proposamena. Euskaraz mintzatzeko ez diogu inori baimenik eskatu behar. Hiztun moduan ahalduntzea gure erabakia da eta Taupan saretuta elkarrekin bide hori errezagoa izango da. Sarritan sentitu dugu bide honetan bakarrik gaudela eta hala sinetsarazi digute. Eta bakardadean jardutea benetan nekagarria izan daiteke. Zer egiteko gai izango ginateke milaka aktibatuko bagina? Zer milaka bagara elkarrekin eragiten saiatzen garenak? Taupa euskaltzalen mugimenduak bide hau elkarrekin egitea proposatzen du. Tokian tokiko eta nazio mailako ekimenen bidez, euskaraz bizitzea errazagoa eta erosoagoa izateko baldintzak eraikitzea, guztion artean. Az gaitezen komunitatea saretzen eta ahalduntzen. Elkarrekin ekin diezaiogun bideari. Elkar mugitzeko garaia da. Saretu Taupa euskaltzalen mugimenduan.